Bueno, ariketa honetan ditugu bi pertsona, oinez joango direnak, bata bestaren gana, eta bat urteten dago apuntutik 4 km orduko abiaduraz, eta bestea 6 km abiaduraz B puntutik. Eta beren artean dagoen distantzia 25 km da. Bale? Bueno. Daukaguna da, 4 km orduko doian pertsona, bai, joango da, eta bestea ere hurbilduko zaio eta elkartuko dira ba gutxi gora bera ametik. Bale? Atik urten danak egin dau kilometro kopuru bat. Kasetan X kilometro. Beraz betik urten dana, kentuko gusa ametik ikusteko ondo. Betik urten dana egin dau ba 25-tik faltaten dizenak, da? 25 ken x kilometro. Bueno. Zelan kalkulatzen dugu, ze distantzia egiten dan, jakin da abiadura. Bueno, ba, distantzia, S, berdin, abiadura, V, bider, denbora. Hau da, formula bat, bale? Gure kasuan, distantzia da x, abiadura da 4 km orduko, eta denbora, t. Kalkulatu behar dugu. Betik urten danak, egin dago. 25 ken x, berdin, abiadura, bider, TB bai, ze denbora bardin ataraten dabe biak, elkartu arte. Terrundako hagu sistema bat, ebatzen duguna. Kasu honetan, laburtze metodo aldu aplikatu zuzenean, zamen x eta minus x daukagu, batzerakoan desagertzen dira. Bebai, posible izango zan, lehenengo ekuazioan x-a ja askatuta daukagunez ordestea bigarrenean eta ordeste metodoaz, lehenik amendin got laburketa metodoa. Hor, batzen bai ditugu biak, geratzen da 25, x-ak desagertzen dira, berdin 10. Orduan, denbora izango da 25, 10. Hau da, 2,5 ordu. Bara. Denbora kalkulatzen dugunean, ja, ari izango dugu kalkulatu distantziak. Bai, atik urten dana, x. Zein dan, hau da, x denez, 4 bider t, orduan zer daukagu. X dala, 4 bider 2,5. Hau da, 10 km. Vale? Orrun, atik urten danak egin ditu 10 km. Ta betik urten danak, hau da, akua, bai? Ta betik urten danak zenbat egin dago? Ba, 25 ken 10. Hau da, 15 km.